Digitalizazioak bere biziko garrantzia hartu du azkenengo urteotan. Itxialdiak eta pandemiak lehenengo lerrora ekarri dute, eta badakigu behar handia sortu dela eskoletan digitalizazioarekin eta berrikuntza digitalarekin sortutako profesionalak ukitzeko. Horren aurrean irakasleok etengabeko formaziora jo dugu, baina garrantzitsua da irakasleon hasierako prestakuntzan digitalizazioak bere biziko garrantzia izatea. Horregatik sortu dugu berrikuntza digitala aipamena lehen hezkuntzako graduan. Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean uste dugu horrelako profila garatzea garrantzitsua dela bai eskolentzat eta bai etorkizuneko irakasleentzat. Zer ikasiko dugu aipamen berritzaile honetan? Besteak beste, pentsamendu konputazionala, esten proiektuak nola diseinatu eta nola ez inteligentzia artifizialak hezkuntzan duen eragina. Aipamen berri honek prestatuko zaitu etorkizuneko irakasle izateko, baina ez hori bakarrik, ikastetxeek eta eskolek hezkuntzak dituen erronka digitalen lidergoa hartzeko. Aipamen berritzaile hau Bilbon eskainiko da. Eta uste dugu bai eskolentzat eta bai etorkizuneko irakasleentzat gakoa izango dela.